Aniztasun afektiboa, sexuala eta generokoa errespetatzea baliozko eta aberastasun sozialerako tresna bat da eta herritar guztien betebeharra da haren sustatzea eta bizi izatea. Zer esan nahi du LGTBI plus hitzak? Lesbiana, gay, bisexual, trans eta intersexualak kolektiboki aipatzeko erabiltzen den akronimoa da. Ia jende guztiak elkarrezagutzen duen herri eta hiri txikiak inguru zailak izan daitezke LGTBI plus pertsonentzat, erreferenterik eta harremanetarako topagunerik ez dutelako. Horregatik, LGTBI plus pertsona askok azkenean alde egiten dute, askatasun, anonimotasun, tolerantzia edo afektu gehiagorekin bizi ahal izateko leku handiagoen bila. Baina askori bertan geratzea gustatuko litzaiguke. Horretarako, garrantzitsua da lan egitea gure herriak eta hiriak leku seguru eta atseginak izan daitezen sexu, afektibitate eta genero aniztasuna osotasunean eta modu positiboan eta normalizatuan bizitzeko. Zer egin dezaket nik? Zer egin dezakezuzuk? Ez epaitu. Jokatu naturaltasunez. Errespetatu konfidentzialtasuna eta intimitatea. Ez atera inor armairutik, baimenik gabe. Trans pertsonei bere izenaz deitu, eta errespetatu pertsona bakoitzak beretzat duen generoarekin tratatzeko desioa. Desmitifikatu trans guztiek operatu nahi dutela dioen ikuspegia. Saiestu iruzkin desatseginak, isekak edo txisteak. Ez definitu pertsonak bere desberdintasunagatik. Baloratu pertsona guztien arteko maitasun eta maitasun adierazpenak positiboki. Landu familia ikusmolde zabala eta askotarikoa. Ez aipatu besteak, haien jarrerak edo emozioak normala eta naturala bezalako hitzekin. Erabili hizkuntza inklusiboa eta ez sexista. Ez kezkatu zuganako erakarpena sentitzen badu, eta zuk ez. Aniztasuna errespetatzen ez duten esamesen eta jazarpen LGTBI plus fobikoaren aurrean isiltzea konplize egiten gaitu, baina esku hartzean dago aldea. Pertsona guztiendako herri eta hiri bizi, abegikor, seguru eta atseginen alde, aniztasuna erein, askatasuna biltzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.